animatzeko ezautu inberda. Eta nik uste dut jendeak etorriko balitz, etortzen direnak berriz bueltatu egiten dira. Eta benetan uste dudala planazo bat. Ze ez da bakarrik erromatarrei buruz zerbait jakitea baizik, eta da gozatzea modu festa giro batean. Eta orduan badaukazu, ostiralean dauzkatzu hainbat ekimen. Larun batean bereziki, esatezu, zu larun batean etortzen zea. Hartzen duzu autobus, hartzen duzu trena, nik gomendatzen dut, kanpoti baldin bazatoz. Eta irundarra baldin bazea, zure auzotik etorri, erromatar jantzi bat jarri, eta erromatar jantzirik ez baduzu jarri oitako oial bat edo ezerrez, berdin da. Baina mozorrotu nahi baduzu, bai, jarri oial bat horrela erromatarrez girotzeko, eta nik uste dut oberena dela etorri, ikasi, dauzkatzun aukeretatik, ikusten dituzu postuak, jendeak esplikatzen dizu, nola egiten duten zeramika, nola egiten duten alako operazioak, nola egiten medikuntza nolakoa zen, esplikatzen dizute oialak nola egiten zituzten jantziak, edo ze jantzi mota, edo tinteak nola egiten zituzten. Hainbat eta hainbat gauza daude, artisautzako gauzak, erromatar garaian egiten ziren bezalakoak, ikasteko, gero hitzaldiak daude. Badago hemen museoan ere gastronomiaren inguruko olako dastaketa bat erromatar kutsuarekin. Dago hirian zehar pintxoaren probaketa. Daude mila gauza, ez? Egoten dira antzerkia, erakusketa bat daukagu hemen museoan, Meridako erakusketa bat, etorriko dena, eta hori inauguratuko dugu ostiral goizean, 12. Dago bereziki, larunbat arratsaldean, nabigiuna. Hori da, benetan hain ondo pasatzen du, parte hartzen duen jendeak, bada olako representazio bat, portuen irekiera. Eta portuak irekitzen zirenean, arrantza egin ziteken, merkataritza, jendea, etorri, joan, eta bada mundura irikitzeko desfilea, ez? Eta horre egiten da, barritoa da, baina batez ere parte hartzen du jendeak, festa giroan. Orduan guk jantziak dauzkagu hemen, jendea etortzen da, eskatzen du jantzia, hartzen du gehien gustatzen zaiona, eta jantzi nahi baduzu, ez duzu besterik egin behar, etorri, parte hartu, familiarekin, kuadrilarekin nahi duzu bezala, eta aitzaki mundiala da, ondo, baina beto. Eta egia da, etortzen danak eta parte hartzen denak berriz parte hartzen du. Eta gustoa emate dizu, jendeak egiten du bilera bat esplikatzeko, baina ez da behar ere etortzea, ez? Eia, jende batek badaki eta haiek dira pixka bat idari bezala antolatzeko. Eta antolatzen duguna azkenean da festa bat, ze jendea, San Ferminetan bezala, jendea urtez urte elkartzen da diesetan, eta oso polita da, oso polita. Eta gero aukera dago, tailerrak egiteko, umeekin, mosaikoa direla, bestea direla, eta oso polita da. Gero trena ere eukiko ditugu hainbat ekimen zirkoa dago, erromatar zirkoa dela pasada bat, eta nik uste dut aitzaki paregabea dela. Hemen, plaza honetan, hor, eszenario bat egongo da, holtza bat egongo da, eta hor egingo dira hainbat eta baina programa honoa indik ezin dut kontatu, baina hor egongo dira oso ekimen politak, antzerkiak, musika, Amaian ere antzerkia egongo da, Meridarekin daukagun lotura erakutsiko da, eta prentsaurrekoa ere egingo dugu, erakusketa inauguratzerakoan, eta ja badira urteak elkarrekin lan egiten dugula, gutxienez 5 urte, eta benetan pasada bada. Nik uste dut museoak eskaini diola, ez da museo hau bakarrik, baizik eta da museo hau termek irikita daudela, da Ama Xantalen, da Hirugurutzetako leku zoragarria tren txikitoarekin, tren txikitoa hemendik ateratzen da. Eta orduan, nik uste dut museoak eskaini diola kontakizun berri bat, ez irundarri bakarri, baizik eta gure lurraldeko jendari, esanaz, hemen egon ziren, erromatarrak egon ziren, elkarbizitza egon zen, kanpoko jendea ere seguruenik elkarbizitzan egon zen, eta ikasketa badago horratzean, ez? Bizikidetza horren ikasketa. Nik uste oso garrantzitsua dela, baina era berean museoak hori eman dio gure lurraldeari, baina nik uste dut irundarrek museoari eman diotena dela babesa. Eta ez dago gauza gehien unkitzen hauena horri baino, ez? Ikustea irundarrek
nola Irundarrek edo inguruko, baina berezik Irundarrek nola erantzuten dioten museoari. Museoa beraiena nola sentitzen duten eta nola partekatzen duten eta norbait etortzen da kanpotik eta museora ekartzen dituzte. Hitzaldi badago hemen daude eta publiko fidela da, baina eraberan ere publiko berria egoten da hainbat eta hainbat ekimenetan eta hori oso polita da, oso polita. Edo ikastetxeak etortzen diranean nola disfrutatzen duten, oso polita egiten zait entzutea, umei, eta gustatu zaizu, bai, esate dizutenean, baina ez, bai, sorpresa hartzen dute museoa bisitatzerako. Ez dalako, da museo oso ederra jasotzeko. Eta oso pozik gaude, zentzu horretan adineko jendea edo gazteak edo umeak etortzen direnean poza handia ematen dizu. Eta uste dut biak badagoela joan etorriko bidai bat, bai museoarena, museoak hiriari edo lurraldeari eman diona, baina bereziki herritarrek museoari eman diotena. Ze hori ez balego, museo hau hilda legoke. Eta ordean hori eskertzekoa da, benetan baietz. Bai.